Bat eta bestea zebiltzan, nork nori gezur kaltegarria sartu. Ekartzazu bada diotza lehoiak, gaixo duzun oin hori. Hori esaten dio zaldiak, eta oina jasorik, jotzen du bekokiaren erdian ostikada gogor eta ondo zuzendu batekin. Ezartzen du lurrera, lagatzen du lehoitzarra konorte gabe, eta hartzen du zaldiak iesa. Bereganatu zenean lehoia, aurpegi ongi mailatuaz, ez zuen aurrean ikusi zaldirik, odola zeriola eta agitzmin dio. Ai, nerea da hobena edo kulpa, ondo gertatu zait. Uste nuen jakitu nagoa nintzela zaldia baino, gezurran erabilen Espainetan eta asmo gaiztoa bihotzean. Laga baino geldi zaldiari, bere beharrak geldi edukiko zuen. Ark ez zuen arantzarik oinetan, nik bai bere ostikada galanta bekokian. Zer sartu ninduen esnekian behargintzan. Nire burua zendatu ezin dut eta sinestarazi nahi nuen zendagile eder bat nintzela. Gezurraren irabazia. Ipuin honek esan nahi du, ez dugula inoiz sartu behar ez dakigun eta ez dagokigun lanean. Inori kalte egiten dionak, erakarriko duela kaltea bere burura. Ipuin diozu inori lokarria, izango zara bertan eroria.